hiltzaile edo hiltzailei buruz bestalde anatomia ezagupide zehatzak dituztela uste dute ikertzaileek. Gogoratu, Ester Araitioren gorpua 6 zatitan agertu zela zabor poltsa batzuetan. Ilunpetan ezkutaturik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Eta gure lana izango da, horiek argitara ekartzea. Laurogeita hamarreko hamarkada amaieran, Gasteizko kriminalitate tasa Euskadiko hiriburuetako baxuena zen. 1998ko maiatzean, ustezko lasaitasun hori bukatuko da. Honelako maleta batzuetan, gorpu bat zatikatuta aurkituko dute. Sumarioa sekretupean dago eta ofizialki ez da inolako informaziorik plazaratu kasu honi buruz. Gasteiztarren larritasuna hasi besterik ez da egin. Urtebetean 4 hilketa egongo dira Euskadiko hiriburuan. 4 biktimak adin, lanbide eta sexu ezberdinetakoak. Pertsona normalak izango dira, haien artean zerikusirik ez dutenak. Hacia las 12:15 del mediodía, la Policía Municipal de Vitoria-Gasteiz recibía una llamada en la que le informaba de la existencia de una persona muerta en una lonja de la calle Los Herram. Alaba etxera agertzen etzela eta harrituta bertara etorri eta bere abokatu despatxuan aurkitu du Begoña Rubio. Un hombre de unos 60 años que vivía en esta entreplanta habría sido descubierto maniatado en medio de un gran charco de sangre. Lotuta aldaude hilketa horiek guztiak. Serieko hiltzaile bat aldago hirian. Prestatu zaitezte, egiaren bazterrik ilunenak ezagutzeko. Krimenik latzena ere, uste baino gertuago egon baitaiteke. Mila 1988ko maiatzaren 8an, goizaldean, zabor bilketako langileek aurkitu zuten Gasteizeko Burgosko kalean, hainbat zabor poltsa oso pisutsuak zirenak, itxura arraroa zeukatenak. Eurek pentsatu omen zuten animali bat izan zitekela. Eta hori ere debekatuta dago, eta horregatik ez zuten zabaldu, euren nagusiei deituta, venga, segi gardelegira. Hurrengo portaleko zabor biltegira iristerakoan ikusi zuten beste hainbat poltsa susmagarri zeudela. Eta bat irikitzerakoan ikusi zuten gorputz enbor zati bat. Eta orduan ja, ale, ertzaintza, hemen, pertsona bat hildute. Ertzantza berehala heldu da, eta gizaki baten gorpuzkiak direla konfirmatu du. Poltsa gehiago egongo direlakoan, gardelegiko zabortegira doaz. Han 6 poltsa gehiago daude, eta aurkitu dutena beldurgarria da. Ikertzaileei gehien harritu ziena da horren odolotza, horren jokabide horren atzean egon zen krudelkeria. Ez gauz ohituta krudelkeri maila horretara. Ertzaintzak aurkitu zituzten gauzen artean, nortasunagiri bat aurkitu zuten, eta gero zabortegian gorputz zati guztiak bildu eta gero ikusi zuten pertsona baten gorpuzkiak zirela guztiak eta biktima bakarra zala identifikatuta zeukatena. Han norbaitek bere gorpua txikitu egin zuen eta sakar boltza diferentetan banatu. Nik uste nahiko adierazgarria dela gorputza zatituta agertzeak, ez? Badau hor intentzio bat eta pazientzia bat, pertsona bat zatitzeko. Eta pertsona hori zatitzeak, esan nahi dugu, nik uste ezaugarri nahiko psikopatikoa dala zatitu behar hori, ezta? Manipulazio hori gorputzarekiko deshumanizazio maila handia erakusten du eta empatia faltaren adierazle da.
Egun haura izugarrizko xoka izan zen Gasteizen. Astinaldi bat izan zen, nola, gure hirian alako hilketa, basatia, odoltzua, bortitza. Zaila da, hain hilketa krudela deskribatzeko hitzak aurkitzea. Laster identifikatuko dute gorpua. 55 urteko emakume bat da. Bere izena, Ester Areitio. Ester Areitio alarguna zen, Gasteizen bizi zen, ez zeukan seme-alabarik, katu bat zeukan, ingeleseko irakaslea zen hizkuntza eskola batean. Pertenece a una familia de una situación económica holgada. Y de hecho hay un barrio aquí en Vitoria que se llama el barrio de Areitio, que está en la zona donde estaba la fábrica de esa familia. Ostiraletan jai eguna zeukan, eta, kasu hau ostiral batean gertatu zenez, ertzainak hasi ziren pentsatzen igual agian ezagunak zirela erasotzailea eta biktima. Ertzaintzak Areitioren etxea miatu ostean, hipotesi honek indarra hartuko du. Oso harrigarria izan zen, ze ertzainak eta sartu zirenean itxean, haura ez zegoen fortzatuta. Emakumeak itxura danez atea zabaldu zion, hiltzaileari edo hiltzailei erodan adalakoei. Etxe horretan lapurtu dutela egiaztatu dute. Bitxiak, kreditu txartelak, eta Esterrek gordeta zeuzkan 170.000 pezeta falta dira. Pudieron pensar que esta mujer vivía sola, que era fácil acceder a ella y robar. Etxean topatu zuten alako inkesta bat. Hori izan zen hipotesia. Agian norbait junda inkesta hori betetzera, betearaztera eta horregatik zabaldu dio atea, baina hortik ere etzen ezer esatera. Inkesta horrek zeresana emango du. Oraindik ez dago argi Esterrek zergatik utzi dien pasatzen beraren hiltzaileei. Bestalde, etxea garbi dago. Zaila da pentsatzea, gorpu bat zatikatu dutela bertan. Esterren etxea miatu zutenean, ertzainek ez zuten ia ezer aurkitu, izan ere, erasotzaileek oso ondo garbitu baitzuten etxe guztia. Oso txukun aurkitu zuten dana, ez zegoen odol arrastorik, ez zegoen inolako aztarnarik, baino, arraroa iruditu zitzaien, aurkitu zutelako laban bat. Eta baita hile batzuk, baino ADN froga egiteko ez zireneko izan. Efectivamente, había algunas gotas, varias gotas en diversos lugares de la casa que no se pudo determinar por el deterioro, por lo que fuese, no se pudo determinar. Pero el hecho es que todo, o sea, la chaina coincide con los litros de sangre que tiene una persona en el organismo, en que la limpieza de la vivienda fue espectacular, fue digna de profesionales. Hona helduta planteatzen gaitugu gure buruari. Aurretiaz pentsatutakoa da, planeatutako krimena da, antolatua da, kontuan izan da, zatituta agertzen dela pertsona hau, estenatoki nagusia etxean dela eta bakarrik bizizala, elementu guzti horiek kontuan hartuta, bai emuten dago antolatutako edo antolakuntza bat dauela horren atzean. Y otra cuestión que también es digno de profesionales, y de hecho se apuntó a un cirujano, a un carnicero, la forma de desmembrar a la víctima, porque eso no lo hace cualquiera. Porque matar en un momento determinado es muy complicado para cualquier persona normal, pero luego ponerte a desmembrar y conseguirlo. Nik uste dut ezta, Esterren hilketa horretan, perbertzio bat dauela eta perbertzio horrek erakusten dauena dela placer bat dauela hilketa horren atzean, ezta? Zalde batetikan bera disfrutatu egiten du kontrolari sentitzen, eta gero deshumanizazio horretan sadismo ezaugarritasuna ere badago, non mina ezartzean edo mutilatzean beste gorputza bera disfrutatu egiten du. Eske ezaugarri psikopatiko ikaragarria dauka. Baina, pertsona bakarra izan da, ala gehiago hartu dute parte. Es muy complicado que una sola persona mate, desmembre, limpie la vivienda
baje las bolsas superpesadas. Bankuko segurtasun kamerek ikusi zuten gizon gazte bat zela lapurretak eramaten ari zen pertsona, baina ezin izan zuten identifikatu zein zen gizon hori. Lo cual indicaba a la ertzaina y la sospecha fue siempre que intervinieron varias personas. Etxatzen zutelako agian batek Ester torturatu eta gero hil ondoren zatitzen zuen bitartean besteak dirua ateratzea egiten zuela. Iturri batek gogoratzen dute esan zidala. Hori bere alatzemango dugu. Bere alatzemango dugu, ze badugu bere txartelarekin dirua ateratzen ari den norbaiten irudia. Hortxe gelditu zen dena. Arrasto ura etzen izan jarraitzerik. Ester Areitioren heriotza bortitzetik hilabete pasadenean bigarren hilketa bat gertatu da. 1988ko ekainaren 10ean, honelako aulki batean, eskuak lotuta, gizon bat agertuko da bere etxean. Bere izena Akazio Pereira da, eta 77 urte ditu. Dozena bat labankada ditu gorputzean, eta ahoan honelako galtzerdi bat sartu diote. Hor hipotesi guztia zabaldu ziren. Zergatik gizon nagusi bati hori egin. Zerren bila joan ziren. Hiriburuko biztanleek ezin dute sinetsi. 2 pertsona errugabe eta bakarti hil dituzte modu basatian eta haien etxean. Ze gertatzen ari da Gasteizen? Edonor izan daiteke hurrengoa. A la espera de aclarar las circunstancias de esta muerte, los comentarios aquí en la calle La Paz volvían a recordar episodios como el asesinato de la profesora de Aranbizkarra o el del joven en la calle Fernández de Leceta. Akazio Pereiraren hilketa ere izan zen, oso trukulentoa eta batekoa. Akazio Pereira Gasteizen bizi zen sokagile bat zen, oso ezaguna zen baita jatetxe bat zuelako, ia da ja jubilatuta zegoela, gaixorik zegoela, minbiziei bat jota, baino ilobak eramaten zuen jatetxea eta bar, beraz, oso famatu zen auzoan eta Kordeldegira asteazkenero joaten zen, nahiz eta jubilatuta egon lanek pixkat egiteko. Eta bera ere bakarrik bizi zen. Eta hortikan alako paralelismo bat ere egin zen aurreko hilketarekin. Ilobak aurkitu du Akazioren gorpua bere etxean. Kasu honetan ere, tortura zantzuak agerikoak dira. Nahiko eszena bortitza iruditu zitzaien, izan ere, labankada desente aurkezten zituen gorpuak, eta gainera ahoan galtzerdi batzukan sartua. Litekena zen pare bat egunez egotea hor dagoeneko hilda, eta kasu honetan ere atea ez zegoen bortxatuta. Hainbesteko labankadak erakusten diguna da nolabait indarkeria espresiboa ere izan zela, ez bakarrikan instrumental hau da helburu bat lortzeko erabiltzen dena, baizik eta momentu horretan sentimenduak oso handituta sentitzen ditu erasotzaileak eta kontrol falta bizitzen du. Hor ere berriz ikus daitekez perbertzio hori, ezta? Eta perbertzio horretan gozatzea dagoela, ezta? Pertsona delitua burutu denaren aldetik. Enpresaria izanik, arrazoi ekonomikoa da hasierako hipotesia. Baina haren etxean ez da ezer falta, bankuko kartila bakarrik. Hala ere, inork ez du dirurik aterako. Akazioren etxeaneko etxe xume bat zen, baxu batean bizi zen, eta, ikertzaileak ikusi zutenez, goera etzen Ester Areitioren hilketareko kasuan bezala, hemen pixkat, ez zuten oso txukuna mantendu lekua, eta gero baita ere ikusi zuten, nahiz eta baliozko gauza gehiegi ez egon, agian erasotzaileek ez zutela gehiegi ere eraman beraiekin. Eta nik uste dut, zantzu handia dela modus operandi hau, ulertzeko psikopata baten atzetik gabiltzela. 2 hilketa hilabete berean. Konektaturik aldaude.
badaude ezaugarritasunak oso antzekoak direnak. Modus operandia ez, berdina da, labankadak erabili zituzten biak hiltzeko. Naiz eta ezaugarritasun desberdinak egon, antzekotasunak ere badaude. Izan ere bi pertsona horiek bakarrik bizi ziren, isolatuta bizi ziren eta biktima zaurgarriak ziren. Profil biktimologikoari erreperatuz, biktima hauek profil berdina dute. Baina, egia da, ez zutela Ester Areitioren kasuan bezalako kontua erabili. Txukun utzi zuten lehenengo kasua eta kasu honetan nahiko aldrebestuta zegoen lekua eta azken batean ikusi zen izan litezkeela autore berdinak, baina zerbait gertatzen ari zela ez zutelako planifikazio mailori mantentzen. Ikerketa geldirik dako. Akazioren ingurukoak ikertu dituzte, baina ez dute ez susmagarririk, ez da aztarnarik aurkitu. Akazio Pereiraren hilketa gelditu zen, iaia hasieratik ezerezean, ez zan pistarik biztaratu guk behintzat ezagutu genuenik eta itxu-itxuan gelditu zen dena. Bigarren hilketa hau ere ezerezean geratu da. Uda aurrera doa Gasteizen, baina bizilagunek ez dute ahaztu oraindik, bi hilketa bortitzen errudunak aske daudela. La cuestión es que este suceso se suma a una larga lista a la que no estábamos acostumbrados en la tranquila Gasteiz. Egia da, iria azaldatuta zegoela, oso hiri lasaia da hau eta alako denbora gutxitan. Bi hilketa, jendeak esaten zuen, zehari da gertatzen. Larritasuna abuztuaren 13an areagotuko da. Hirugarren hilketa bat gertatu da. Oso antzekoa da. Al sospechar que podía tratarse de un asesinato, han dado aviso a la Ertzaintza. El fallecido, la víctima, presentaba varios golpes en la cabeza. 1988ko abuztuaren 13an, Ertzainak beste abisu berri bat jaso zuten, esanez Los Herran kalean dagoen lonja batean aurkitu zutelako gizon bat hilda lurrean. La víctima era Agustín Ruiz Pérez, de 73 años de edad. Kasu honetan hirugarren biktima Agustin Ruiz izan zen, gizon heldua bera ere, 70 urtetakoa. Makina txanpon jaleen, txanpon makinetan itxura danez enpresa zauzkan, ostalaritzan ere bazebilen. Los Herran kaleko lonjan zeukan bere jolas makinen enpresa, eta bertan, ostegunero joaten zen makina konpontzeko edo tailer bezala erabiltzen zuenez, eta baita ere asteroko diru bilketa egiteko. Momentu horretan jubilatuta zegoen, eta bere semea zen enpresataz enkargatzen zena. Eta labankada ugariz agertu zen gorpua, gainera mubitu egin zuten, dana hankasgora omen zegoen, eta hirugarren hilketa denbora gutxitan Gasteizen. Kasu honetan ere, arrazoia ekonomikoa da. Soinean zeraman guztiak kendu zioten, 20.000 peseta, Rolex ordularia eta baita bere etxeko giltzak ere. Erabilitako indarkeria gehiegizkoa izan da. Agustinen hilketan etzegoen atea bortxaturik, ez da ere, eta kasunetan ikusten zena zen Agustinek buruan golpe zital bat jaso zuela, eta gero 58 bihurkin batekin egindako zauriak jaso zituela. Kasu honetan, improvisazioa dago bitartean, ez da aurretikan planifikatutako krimena. Adibidez, erabilitako arma bertan zegoen bihurkin bat zen, besteko sastakada ere kontrol falta erakusten du, eta bestelako evidentzia ugari utzi zituen krimeneko estenan. Lurrean aurkitu ziren odol arrastoengatik, jakin izan zen, gorpua behin lurrean egonda eta labankadak eta bihurkinarekin egindako zauriak eta gero jasota, arrastratua izan zela 8 edo 9 metrotara. Gainera, beste 60.000 peseta lapurtu zizkioten bere etxetik. Ikertzaileek eta ertzainek ikusi zuten, posible izango litzatekeela erlazio bat egotea biktima eta erasotzailearen artean. Etxeko giltzak lapurtu zizkioten, hau da, bazekiten edo bazekien erasotzaileak biktima nun bizi zen, eta arrisku hori hartu zuten edo hartu zuen lapurreta hori eramateko. Itxura baten diru kontua zeuden lapurretak atzean,
alere erabat ezoikoak ziren eta ez zegoen garbi aura. Hirugarren hilketa da hau eta ikertzaileek kasu honetan ere ez dute heldulekurik. Kasualitatea alda, edo hiltzaile berberen aurrean gaude. Nik uste dut hiru hilketa hauek harreman bat daukatela haien artean eta da denbora tarte, epe tarte berdinen eman zirela. Ez da denboran oso luzatua den gauza bat, edo oso isolatua den gauza bat, edo geografikoki toki desberdinetan, ez? Dana gertatzen da Gasteizen urte berdina. Ikusten dugunez, Agustin Ruizen kasuan espontaneoa izan zen krimena, baina negia da hiruen artean deshumanizazioa dago biktimarekiko, hau da, empatia falta nabaritzen da, eta baita ere indarkeria gauzatu den moduan, hain bortitza izanik, esango genuke impultso edo kontrol falta ere nabaritzen dela erasotzailean. Naiz eta susmagarri bakar bat ere zegoen, hipotesi nagusia zen autore berdina edo berdinak zirela kasu guztietan. Pertsona individual bat bezala edo bikote bat hiru kasuetan lana batera egiten zutenak. Agustin eta gero, mundu guztiaren burura etorri zen, serieko hiltzaile bat dago Gasteizen. Serieko hiltzaileak definizio konkretu bat dauka, ezta? Eta da, 3 pertsona baino gehiago hiltzea, eta horren aurrean egongo ginateke, baina hilketen artean ostasun fasea deitzen den fenomeno bat gertatzen da, ezta? Hau da, behar bat dauka hiltzeko, hiltzen du, denbora zehar lasaitzen da, eta momentu batean, ja, lasaitu denean, berriz jaiotzen da behar hori, eta berriz erasotzen du, eta berriz hiltzen du. Claro, hori denboran zehar zabalduta dagoen ostasun fase bat izaten da, ez? Ez dauka zentzurik serieko hiltzaile izateak, ze 3 hilketa hauek epe berdinean eman ziren, epe oso labur batean, ostasun fasearekiko denbora usten ez duelarik. Agustinen kasuan ere ez zuten inolako aztarna, ez biologikorik, ez bestelakorik aurkitu, ez da bestelako evidentzia motarik. Txanpon makina saltzailearen hilketak amaiera emango dio 1988ko uda odoltsuari. Hau da balantzea. 3 erailketa bortitz, eta atxiloturik ez. Herritarrek serieko hiltzaile bat aske dagoela uste dute. Eta polizia presio izugarriarekin ari da lanean. Gasteizen asko hitz egiten zen kasu hauetaz, noski. Etzen ikusten zertzegoen atzetik eta hori bai kezka puntua ekartze zuen. Pertsona hori harrapatu arte, hiria tentzio ikaragarrian dago. Ezinegon horretan helduko da 1989 urtea. Eta urtarrilan, Akazio Pereiraren kasua artxibatu egingo da, froga faltagatik. Baina hilketak ez dira oraindik bukatuko. Laster beste emakume baten erailketak berriz larrituko ditu gasteiztarrak. Begoña Rubio 89ko maiatzaren 24ean hil zuten Gasteizen zuen bulegoan. 14 labankada jaso zituen, Garondoan, Bizkarrondoan, Ezkerreko bularrean eta Belaunetan. Begoña Rubioren argazkia, Begoña Rubioren irudia da, oraindik ere gogoratzen deten irudi hoietako bat. Hogeita 8 urte zituen, Sierbas de Jesus kalean zuen bulegoa, oso kerrezpanago lehenengo pisuan, eta Clara Kanpoamorreko erakundearekin eta ibiltzen zan, eta gero genero violentzia kontutan ibiltzen zan. Begoña urte hortako ekainaren 26an ezkontzekoa zen. Egia da, azkenaldian kasu neko bortitzak eramaten zituela bortxaketak eta horrelako erlazionatuta eta, bueno, afektatu egiten zilako eta bar, alde batera uzten hasi zen. Garai horretan baita ere bere aita joaten zitzaion bisita egitera edo gero elkarrekin bazkatzera joateko bila. Neri pertsonalki asko, ez dakitxe ukitu nindun hilketa horrek, oraindik ere, Sierbas de Jesus kaletik pasatzen naizenean, gora begiratzen dut, kale hartan. Nik usten dut izan zala ura, azken tanta.
1989ko maiatzaren 24an, Begoñak bere bezero batekin zeukan bilera bat. Bezeroari bere kasuarekin erlazionatutako dokumentazioa eskatu zion, gerora arratsalde horretan ikusteko ea berak abokatu bezala zerbait egin zezakeen. Este señor fue por la mañana, creo recordar que no llevaba documentos. Y Begoña le dijo que volviese a la tarde con la citación. Eta bere izena eta zeordutan hartatu zuen jarri zuen. Idatzi zuen izena, Koldo Larrañaga. Koldo Larrañaga Azkoitian 1971 urtean jaio zen, txikitatik oso pertsona azkarra bezala gogoratzen dute bertakoek, baina bai disiplina gutxikoa. Zate zuten, oso gizon atsegina zela, tratu honekoa, hauta beste, lan kontutan ez zaukala fundamentu gehiagirik. Proiektu asko hasten zituen, baina oso gutxi bukatzen zituen. Adibidez, ostalaritza munduan sartu zen, txakur eta zaldi salmentan ere sartu zen. Saltza askotan sartzen zana, eta saltza ez oso garbitan sartzen zana. Zor asko harrapatzen zituen bere ingurukoekin, ezagunekin eta familiarteko batzuekin ere, eta ez zuen inora eramaten horrek, proiektu guztiek gaizkukatzen baitzuten. Koldo bananduta dago eta seme bat du. 1989ko maiatzean, Madrilen bizi da bere orduko bikotekidearekin. Gizon atsegina eta adeitsua dela diote bere ezagunek. Saltza askotan sartzen zela, baina ez zuela arriskurik. Ez zela gauza inorik kalte egiteko. Laster, iritzia aldatuko dute. Oso irribarretsua, oso jatorra, oso integratua, oso maitatua bere bezeroen gaitik, xarmagarria, ez? Hiltzaile jatorra deitu ziotena, ez da? 3 zur kasuak izan zituen, eta bestelako mehatxu edo kasuak izan zituen, baina inoiz ez ziren izan pisu handiko gauzak. Psikopata batek integratzen badaki eta xarmagarria izaten badaki. Koldok ere. Koldo Larrañaga 7 puntuan heldu da Begoña Rubioren bulegora. Eskatutako dokumentuak dakartza. Abokatuak sartzera gonbidatu, dokumentuak hartu eta irakurtzen hasi da, bizkarra emanez. Una superioridad física ostensible. Él la agarra de la boca por detrás, sorpresivamente por detrás, y le rompe huesos propios, le fractura huesos propios de la nariz y le impide gritar, y bueno, y ahí empieza el desagradable suceso. Begoña erasotzeko garaian bi ahoko aizto bat erabili zuen, sorbaldan eta lepoaldean labankada batzuk eman zizkion. Después del degüello, que ya es mortal de necesidad, le produce 5 cortes en una mama, luego cortes en la pierna, cuando se ha acreditado por los informes forenses que en ese momento la víctima todavía sufría. Horra gerikoa da ensainamendua, eta garrantzitsua da hau azpimarratzea. Ensainamendua ez da soilik pertsona bati 58 labankada sartzea. Baizik eta pertsona hori bizirik dagoen bitartean, pertsona hori hiltzeko beharrezkoak ez den labankadak sartzea. Hau da, ahalik eta min gehien zorrarazteko. Guztira 17 bat labankada eman zizkion, batzuk lepoa mozterakoan adibidez, eta gerora barruko arropak buskatu zizkion, eraso sexista bat bezala irudikatzeko. Simulazio hau zergaitik, zertarako. Agian bere identifikazioa saiesteko, ez harremandua izateko profila, beste profil biktimologikoekin eta Gasteizen egon ziren beste hilketa hoiekin? Krimenaren estena manipulatu eta sortu izan nahia, ere esaten digu bere adimena altua dela eta psikopata baten aurrean egon gaitezkela. Emakumea hil ostean, Koldo Larrañagak bulegoa miatu eta zorroan zituen 4.500 pezeta lapurtu zizkion Begoña Rubiori. Behin krimena bukatuta, Gasteizko hainbat tabernatara joan zen, goizaldeko ordubietan Madrilerako autobusa hartu zuen arte.
biktimologia aldetik edo profil biktimologikoaren aldetik aldaketa bortitza dago Begoñaren kasuan aurretko beste 3 biktimekin, isolatuak, bakarrik bizi zirenak, eta orain bapatean badirudi modus operandiak aldaketa txiki bat izan duela. Para mí, total y absolutamente increíble que una persona vaya con un cuchillo de monte a robar un despacho de una abogada novel, o sea, una abogada que acaba de empezar a ejercer y que incluso en despachos grandes no hay dinero, y él, que parece ser que tenía mucha experiencia vital, porque había ejercido de muchísimas cosas, eso lo debía conocer. Y de hecho se llevó 4.500 pesetas, o sea, una vida de una persona por 4.500 pesetas. Eta Begoña hiltzeko ageriko arrazoirik ez dago lapurretaren motivaziorik, edo mendeku pertsonalik, ez hiltzea gaitik, plazerra erakusten du, eta hori ezaugarri psikopatikoa da. Begoña Rubioren gorpua bere aitak aurkitu zuen. Gaztea etxea joan etzenez eta telefono ere hartzen etzuenez, gauerdian haren bulegora joatea erabaki zuen, antzegoen ikustera. Eta topatu zuan alaba, labankadaz josia, lurrean... Horrela agertu zen bere gorpua. 28 urteko abokatua ordu batzuk lehenago hil zuten, arratsaldeko 7 aldera. 14 labankada jaso zituen, Garondoan, Bizkarrondoan, Ezkerreko bularrean eta belaunetan. Hasiera batean, egia da pentsatu zutela ikertzaileek, agian sexu eraso bat egontzela bertan, baina gutxira ikusi zuten etzegoela inungo bortxaketarik egon, eta beraz, egoera osoa edo eszena osoa aztertzen hasi ziren. Begoñaren krimenaren eszenan hainbat aztarna desberdina aurkitu ziren. Batetik, mahai gainean aurkitu ziren hainbat atzmarka. Bestetik, biktimaren erlojuan berea ezen odol aztarna batzuk aurkitu ziren. Eta topatu zuten ere bai latezko guante baten zati bat edo atzamarretakoa eta oinatz bat. Eta azkenik, eta agian aztarna erabakigarriena izan zena, agenda bat aurkitu zuten, Begoñaren agenda, eta bertan arratsalde horretan izan zuen bezeroaren izena. Eso fue fundamental, eso fue decisivo. Y eso fue lo que hizo descubrir a este libro. Hilabete ilun askoren ostean, ertzaintzak badu azkenean susmagarri bat. Gutxienez, hilketa baterako. Bulego honetan topaturiko frogak guztiz argigarriak dira. Koldo Larrañagarena da oinatz batean eta latex eskularru zati batean aurkitu duten odola. Agenda honen arabera, berak ikusi du azkeneko bizirik Begoña Rubio. Handik 5 egunera atxilotuko dute Madrilen. Nik usten dut ertzaintzak ezagutze zuala. Saltza txikitako negozio zikintxo horietan ibiltzen zalako. Nik pentsatzen dut bere arrastoa bazutel. Badakite Larrañagak aurrekariak dituela. Eta gainera konturatu dira, Ester Areitio, Akazio Pereira eta Agustin Ruizekin zerikusia duela, modu batean edo bestean. Gasteizko serieko hiltzailea harrapatu aldute. La ertzaina se desplazó a Madrid, se entrevistó con él, comprueban que tiene una herida en un dedo que coincide con la rotura de ese guante que queda incrustado en el cuello de la víctima. Y comprueban con el calzado de este individuo que coincide con la huella que había dejado impresa y como consecuencia en ese momento lo detienen. La Latinako kafetegi batean berbetan hasi eta ezkerreko atzamar batean zauria ikusi zioten Larrañagari. Xehetasun hori eta koartadan azaldutako kontraesanak izan ziren atxiloketaren arrazoiak. Begoñaren kasuan esanguratsua dena da hainbeste neurri hartuta harrapatu ez izateko, bestalde arriskuan jartzen du bere burua hainbesteko evidentzia forentseak utziz eszenatokian. Horrek zer esan nahi du, antolakuntza maila badu eta adimena badu, beraz psikopata baten profila aurrean gaude, baina bestalde zerkera ematen du hiltzaile honi horrela uztea eszenatokia edo hori da galdera, ez? Eta erantzuna izan daiteke alferkeria bera.
Hilketaren arrazoi gisa dirua aipatu bazuen ere Larrañagak ertzaintzari egindako deklarazioan kontraesana dago gero epailaren aurrean aitortutakoarekin. Akusatuak zioen bulegoan sartuta berehala bizkarrez eraso ziola aizarako aizto batez, epailari inolako arrazoirik gabe egin zuela esan zion, bapateko beroaldea izan zela, erasoan konturatu zela, neska hiltzera zijoala. Hori da, Koldo Larrañagaren jokaeraren beste misterioetako bat. Itxura denez, egun hartan bertan, hainbat bulegotan ibili omen zen abokatu baten bila. Debía tener un juicio por estafa como era lógico con la vida que llevaba. Deambuló por diversos despachos de Vitoria, siempre mujeres y solas. Begoñaren kasuan, egia da, planifikazio bat aurkezten dela, batez ere Begoñarekin harremanetan jarri horretik beste abokatu batzuekin bilaketa hori egin zuelako, eta batiz bat beak abokatu bat bazuelako Begoñarekin kontaktuan jarri baino lehenago. Al final cayó en ese despacho, yo creo que de forma por azar. Buscaba una mujer sola y ahí está la alevosía. Buscaba una mujer débil, una mujer sola que no tuviese posibilidad de defensa. Koldo Larrañaga da Begoña Rubioren hiltzailea. Beste 3 biktimenena ere, bera izango alda. Koldo Larrañagak Begoña Rubio eta Agustin Ruiz hil zituela aitortu zuen, eta adibidez, Agustinen kasuan aitortu zuen, 2 milioiko pezetako zorra ziola Agustini, eta, berarekin hitz egitera joan zela bere lonjara barkatzeko, eta konbertsazioa berotu egin zen, eta biurkin batekin Agustin hil zuen. Oso okerrezpanago, Agustin Ruizen kasuan, gerora oso importantea izan zen grabazio bat zegoen. Pertsona bat sartzen eta pertsona bera ateratzen. Inguruko kamera batek, naiz gogoratzen, kutxasain batetako kamera batek ero harrapatu zuen. Irudi horietako gizona Koldo Larrañaga dela aitortuko du bere emazte ohiak. Agustin Ruizen hilketaren epaiketa 2000 urteko azaroan izango da. Akusazioak eta defentsak akordioa lortuko dute, eta Larrañagari 20 urteko espetxe zigor ezarriko diote. Fue muy mediático, puesto que es una ciudad apacible, es una ciudad tranquila, es una ciudad en la que no había ocurrido cosas de esas, y la ciudadanía estaba alterada, muy alterada, con miedo. Begoña Rubioren hilketaren epaiketa 2001ko ekainean izango da, hil eta 2 urtera. Akusazioak ez du akordiorik onartuko. Gainera, poliziak eta fiskaltzak Ester Areitioren eta Akazio Pereiraren hiltzailea zela ere frogatu nahi izango dute. Koldok aitortzen duena da Begoña eta Agustin hil dituela, eta ez ditu beste biak onartzen, batiz bat ez daudulako inongo erabakigarriak diren evidentziarik Koldo autoretzat jartzen dutenak. Hiltzaileen sailkapenetan, sailkapen desberdina daude, 3 mota konkretuki ezagutzen ditut, ehiztaria dena, arrantzalea dena, edo tramperoa dena, hau da trampak jartzen dituena, ez da? Ehiztari bat izango litzateke asko desplazatzen den pertsona bat hiltzeko, arrantzale izango litzateke itxaroten duenak aukera hoberenerako, ez da, hiltzeko, eta trampero izango litzateke engainu bitartez hiltzen duenak. Eta nik uste dut, Koldo Larrañagaren kasuan, engainuaren presentzia oso argia dela. Hasierako 2 delituetan etxean sartzen da eta etxera sartzen uzten diote eta atea ez da bortxatu izan. Agustinekin dirua lortzeko edo diru bat jasotzeko geratzen da. Eta Begoñari kontratatuko diola esaten dio bere kasuak eramateko. Psikopata sozial baten jarrera oso atsegina eta karismatikoa dela esango genuke. Eta egiten duena da bere gaitasun sozial horiek erabili besteengan nagusitasuna lortzeko. Recuerdo el comportamiento del individuo que parecía que pasaba por allí, es decir, que no iba con él. Una frialdad absoluta, no se alteró en ningún momento y reconoció que la mató. Ni epaiketa hartatik gogoratzen dudana da Koldo Larrañagaren ostasuna. Oso kontraesanez betetako irudi bat zen. Hilketaiek izan zian oso bortitzak, oso odoltzuak, bapatekoak, eta gero ikusten zenuen bera argia eta hotza. Nik uste dut
asko isiltzen zuen, informazio asko isildu zuen gizona izan zela. Naiz eta Ester Areitiorekin eta Kazio Pereirarekin lotzea lortu duten, Koldo Larrañagak ez ditu hilketa horiek aitortuko. Baitxura danez, zuden zantzuak. Koldo Larrañaga Ester Areitiorekin eta Sokagilarekin lotzen zutena. Ester Areitio ezagutzen zutela, pentsatzen zuten edo susmoa zegoen, bertan zegoen androide tabernan elkarrekin ikusi zituztelako. Bestetik, Akazioren kasuan, Koldo bere jatetxean behin baino gehiagotan ikusi zuten. Este hombre, por ejemplo, en su declaración negó conocer a Ester Areitio y 2 testigos manifestaron que los vieron juntos a los 2 matrimonios. Incluso uno de ellos dice que participa en una conversación con los 2 matrimonios. Es decir, ahí falta la verdad, no saben por qué. Nik usten dut, berak esaten zuena baina askoz ere gehiago sekiela Ester Areitioren hilketaz. Ez zuen esan. Isildu intzuen, eta nik usten dut informazio asko isildu zuela Larrañagak. Egia da, bi krimen hauetan evidentzia forentxeak Koldo seinalatzen zutela, eta aurreko bian ez. Narzizista bate bere irudia ez du kaltekatu nahi, eta horrela manipulatzen jarraituko du. Cuando se le interrogó respecto al tema de Ester Areitio, me llamó mucho la atención. Dijo, yo no la maté. Creo que deja la puerta abierta a pensar que yo no la maté, pero estaba en el ajo. De una forma o de otra, participé, pero yo no fui el ejecutor material de la muerte. Galdetu zioten, Ester Areitioren kasuarekin izan duzu harremanik? Ez, nik ez dut esan zuen. Berriro esango du, nik usten dut berak askoz ere gehiago bazekiela. 4 krimenak naiz eta oso kaotikoak izan eta evoluzioa desberdina izan batatik bestera, bere indarkeri eredua, impultso hori, labankada, bortitza horiek, naiz eta bihurkin batekin izan, dutela aman komunean eta Koldorekin ere lotu egiten direla. La relación con Akazio Pereira yo no sé nada porque no he intervenido en ese asunto. La única similitud que conozco es la de las cortes en la zona occipital, que coinciden los 4, que es curiosísimo porque he hablado con forenses y dicen, no, es que no tiene ningún sentido para el fin perseguido esos cortes. Naiz eta gizartearentzat Koldo Larrañaga 4 krimen desberdinen autore bezala hartu, egia da ez zegoela frogarik Ester Areitio eta Akazioren autoretzat hartzeko, beraz ezin izan zuten besterik egin eta 2 kasungatik bakarrik epaitu zuten. Zergaitik aitortu ez da, Agustin eta Begoña hil zituela Koldo Larrañagak, eta ez aitortu lehen 2 heriotzoiek, ez da, Esterrenak eta Akaziorenak. Baliteke, errezagoa dela demostratzea helburua, hilketa horien helburua, hau da, Agustinena eta Begoñarena, helburu ekonomiko izan zela. Eta horrek, erabren batean, larritasuna kentzen dio. Eskutik joan dako lapurreta bat izateak larritasuna kentzen dio. Ez da horren nabarikoa psikopata zarela. Eta baliteke, zigor beherapen bat lortu nahi izatea, hoiek aitortzerakoan. Urten poderioz, azkenean naiz eta ikerketak aurrera jarraitu, ez zuten inolako ez indiziorik, ez evidentziarik lortu, eta azkenean Ester Areitio eta Akazioren kasuak preskribatu egin ziren. Respecto al archivo del asunto de Ester Areitio, pues yo lo pasé muy mal, porque el asunto ha quedado imprejuzgado, o sea, ha quedado sin determinar la autoría. Más que nada pensando en la familia, porque la familia tenía una inquietud impresionante porque han hecho eso con tu hermana y no sabes por qué lo han hecho. Ikertzaileek pentsatzen zuten bazirela zantzuak berak hor beste bioiekin ere harreman bat izateko. Baina ez da sekula frogatu eta Larrañagak bere isiltasunean argibiderik bazegoen hor gorde ditu. Akazio eta Esterren kasuetan Koldo ez balitz hiltzailea, beste psikopata baten aurrean gaude. Esango genuke denboraldi batean asetu daitekela 2 krimen horrekin, baina
segurtasunez esango nuke hilketekin jarraituko lukeela eta momentuz harrapatu ez den hiltzailea dugula gure gizartean. Y hay una cuestión que, bueno, puede tener muchísimas lecturas, pero la más rápida es que detenido Koldo concluyen o sea, no hay más asesinatos en Vitoria y menos de esas características. Koldo Larrañaga atxilotu zutenean egia da Gasteizen horrelako hilketak gelditu egin zirela. Epaileak azpikeria eta ankerkeria frogatutzat jo zituen Begoña Rubioren hilketan. Eta 30 urteko kartzela zigorra ezarri zion Koldo Larrañagari. Guztira, 50 urteko zigorra. 2017an Larrañagari bihotzekoak eman zion eta kartzelatik ateratzea eskatu zuen osasun arrazoiak medio. Azkoitiara itzuli zen bere amarekin eta bertan hil zen 2021 urtean. Hiltzaile jatorraren heriotzarekin bukatu zen Gasteizko serieko hiltzailearen mamua. Eta harekin batera, istorio honetan guztian erantzun gabe gelditu den galdera bakarra. Nork hil zituen Ester Areitio eta Akazio Pereira.